Good Morning Vietnam. Ez dut pelikula ikusi, baina imagina dezaket. Izar txuriak fondo urdinan eta lerro txuri gorriak. Ez da atletik gabarra atera zeneko argazki bat. Bandera bat da eta gure gainean dago itzala egiten. Arrano bat bere presaren gainean bezala. Edo kondor bat Ego Amerikan. Edo bomba bat munduko ia edozen herrialdetan. Izarrak eta lerroak, eskoletan, portaletan, mobil fundetan, bikinietan, zapatiletan, gutxiegitan zutan. Izarrak eta lerroak, mendebaldearen bak esteitza. Belarri jana, Gedar Telebistak ekoiztutako podcasta. Kaixo, ongi etorri EAJarekin zerrendak egingo ez lituzkeen podcast bakarrera. Zelan, Martin? Ondo, horlako baiestapen batekin gogotzu sartzen da bat podcast batera. 10. programa ja. Amarretik amarrekoa izango da bainera, nota jarri alba dira. Egingo dugu gaurko programa Messiren ibilbide futbolistikoaren inguruan, bere dortsalari omenez. Bai, futbola monotema bat izan da lehenengo kapitulotik, beti kakastu dugu. Messik 10 dauk, ezta? Bai. CR7 da, 7 duena, bai. Zeukan. Ados. Hilda dagoelako. Norbait oraindik enteratu ez bada, jo que ez dakit duela zenbat urte hil zen. Gaurko gaia, agian jakin ahal izan da, tituloarengatik edo... Promoagatik edo, norbaitek oraindik jarraitzen badu ikusten bideoa, podcasta entzun bakarrik egin beharrean, gure txaketen kolorearengatik jakin daiteke zer herrialde buruz hitz egingo dugun, ezta? Nahi egin dugu, ba ez, ze hemen dago programako lehenengo datu kuriosoa, dela, munduko herrialdeen 97ak daukala kolore hauek, baitan, zer iruditzen zaizu datu hori? Bueno. Ba, faltsua da. Ari nahizelako jolasten podcasten roi horretara... Datu kuriosoak ematearena. Enzi, bai, gorria, txuria eta urdina, 3 horietako bat daukatela ia bandera guztiek. Estatu batu buruz hitz egingo dugu, deno dakizue tituloa ikusi izanagatik edo, baina datu kuriosoen gauza hori egin nahiko nuke, ez dakit gu podcast nahiko ona izan gaitezken, ez badugu datuen jolas hori egiten. Normalen podcastek egiten dituzte datu kurioso solteak, inongo harremanik gabe, baina jendari gustatzen zaio ere, orduan egingo dugu guk ere igual. Bai. Nik emango dut bat. Trumpek eskibatu zuen Vietnameko gerrara joateko 1500 zeukalako osteofitoa. Bilatu interneten zer den hori. Zutela taloian, zituela taloiak txarto, vamos. Nik daugat beste datu bat, estatu batu buruz horrela kuriositate bat. Obamak edozein hiritarren bizkarrean edozer tatuatzeko eskumena lortu zuen lege baten bitartez. Hau horrela da eta begiratu daiteke. Erreferentzia harrapatzen duenak, Zubialde sagardotegian eukiko du menu bat doainik, hori horrela botako dugu. Dik beste bat, estatu batuetako gobernuak alditu desaktibatu mundu osoko GPS-ak nahi duenean. Hori gila da? Ez dakit. Ikusi TikToken izango da, no? TikToken baldin badago guztiz izango da. No, eta baina... TikToken ikusut beste gauza bat. Nola, honek ez dauka harremanik estatu batuekin, baina da nola irabazi aldiozun kanguro bati borroka bat. Zuk orain jakingo zenuke hori egiten. Bai, ez dut izan nahi espezista ere, baina, da, defentsa propiorako erabili behar da, Ba, pasa dadila, gaurko gonbidatua, kangurua, estatu batu bueno, estatu batuetan ere da, dira oso mitikoak kanguroak. Kanguroak? Umeak zaintzen dituzten kanguroak. Lanbide, claro. Baina gizakiak kanguroz mozorratuta. Hori da zen duzuna. Ez. Zentratuko gara. GTA-an mozorratzen ziren, bueno, ez importa. Niri datuen asunto guzti horrek, nahiko nazka ematen dit, bereziki Instagramen daude kontu batzuk direitzen direla sabiazke. Eta sabiazke formatuarekin batzutan sartzen dituzte datuak, baina beste batzutan inondik inora jakin ezingo zen dituzken gauzak. Sabiazke, eta gero datu superzeratz bat, gizon hau erosketak egitera atera zen egun batean, eta ezinezkoa da hori jakita. Osea, da formato bat guztiz biziatua dagoena. Bueno, Australia alde batetik bestera, Ameriketako estatu batuak izango da aurko gaia, koiunturan garrantzia duelako, gai importantea delako, eta hasiko gara, besterik gabe, ekarri ditugu datuak, amaieran eukiko dugu estatu batuar bat, tekin... Walt Disney etorriko da, deskongelatu dugu. Gutxiegi da, Walt Disney deskongelatzeko, ona etortza. Gainara gero ikusiko dugunez, ez da oso pertsonai maitagarria. Total, Ameriketako estatu batuak, supongo gure entzule gehienek badakitela zer den, baina ez dakienarentzako azalpen labur bat. Ameriketako estatu batuak da, oparotasunaren lurraldea, aukeren lurraldea, eta ondorioz patuaren lurraldea.
Ametsak egi bilakatzen diren lurralde. Hori da, ametsak egi bilakatzen dira, pues, Entol Sarmientoren abesti batean, edo kontinente batean, deskubritu den toki batean, ez? Saio osorako argipen bat, hori bai. Ziurrenik, eztabaida nola baiteko bat dago, Amerika, edo Estatu Batuak nola izendatu, ez da zer, horren erakusle izan zen, Gambino da, bizena, Childish Gambino da, bezlaria, This is America. Estatu Batuak kritikatzeko ere, jarraitu zuela, erreproduzitzen, Estatu Batuei Amerika ditzaren rolloa, ondoren, Calle 13ko residentek, atera zuen This is not America, edo ez da zer, Latinoamerika edo Ego Amerika alderikatzen, bueno, benetetaz Amerikaz guk ziurrenik naztuta botako ditugu kontzeptuak etengabe, eta listo. Eta horziko gara, lehen esan dudan hori, opartutasunaren lurraldea, aukeren lurraldea, hori da American Dream deitzen dena, eta hortik hasiko gara. Orokorran ez da oso ideia ona, ez dakit zetestutan irakurri nuen hori, baina pertsona batez hitz egitea, berak bere buruaz esaten duen horretatik abiatuta. Hobeto dela bere ekintzak begiratzea. Baina kasu honetan hasiko gara... 3. pertsonan, narrador omnisciente egin barko Julio César esala. Hasiko gara, Ameriketako Estatu Batuak, edo Ameriketako Estatu Batuetaz hitz egiten, haien buruaz esateko daukatenetik abiatuta. Lehenengo gauza, American Dream kontzeptu nahiko famatu hori, hasiko naizela definitzen euskarazko Wikipediak eskaintzen digun definizioaren arabera. Esaten du, Amerikar ametsa, Ameriketako Estatu Batuetako herritarrek naiz bertara joaten diren etorkinek euren bizi proiektuak gauzatu eta bizimodu arrakastatsua lortu ahal izango dutela, baieztatu zabaldu den mito edo ideia da. Lurralde horretan, ezerezetik abiaturik eta adorez, abileziaz, astuzia edo denelakoa jokatuz, arrakasta lor daitekelako ideia da. Eta ideia hau ez da bakarrik garai batekoa, ikusi dugu erreproduzitzen dela, gaur egun ere, gero ikusiko ditugun 1000 adibidetan. Baina nahiko nuke egin, ideia horren genealogia bat, onartzen badiazu, ideia horren jarraipen historiko bat, dirudienez, 17. mendean ja badirelako lehenengo adibideak, juten zirela Britainiar kolonoen bila, esaten, etorri zaitez toki honetara, kriston aukera eukiko duzula, aukeren lurralde ez zer, eta neurri batean badu bere izateko arrazoi materiala, deskubritzen edo konkistatzen ari ziren lurralde guzti horiek oso merke ari zirelako saltzen, datu, internetera aurkitu dudan daturen arabera, 4 kilometro karratuk $1 bat balio zuen, ez dakit horrek garaian $ak zen balio zuen, ez dakit oso ondo nola funtzionatzen duen honek, galdero nalitzatek ere bai nori erosten didozun lurra ez? Nor zegoen hor. Nori ordaintzen diozu $1 bat. Ez dakit, konkistatu den ari, evidentemente. Hori beste gai bat izango da. Egia da, eta aipatu behar da ere, Estatu Batuak nazio bezala proiektu oso modernoa da. Entzuten dutok, modernoa delako. Eta zentzu horretan, da nazio bat zuzenean dagoela binkulatuta nazio burges batekin. Beste nazio askok egin izan behar zuten trantsizio hori, mundu zarretik, mundu berrirako trantsizio horri, baina esango dugu Estatu Batuak herrialde bezala ukizuela apur bat bufet libre nahieran garatu alizateko burgesiaren proiektu hori nazio batean integratuta. Eta hori ikusten dugu ere, American Dream, Amerikar ametsa, edo denelako honen bertsioa 19. mendean guztiz lotuta zegoela horrekin. Egoera batean zeinetan Europan oraindik erregimen zaharra deitzen zaion hori edo monarkiak patatin patatan ari dira bizirauten gutxi gora bera, eta Estatu Batuetara juteko aukera agertzen da horlako askatasun ideia batekin lotuta, pues lehen esan bezala, zentzu material batean ere bai. Eta irakurri nahiko nuke, hau guztia Wikipediatik atera dut, ez dakit oso ondo iturria zein den, norbait interesatzen bazaio begiratu bezala. Emigrante... Dago pertsona oso ondo euskaratzen duela Wikipedia. Bai, ez? Bai, baina, bueno. Ados. Emigrante alemaniar baten hitzak omen dira Wikipedian begiratu. Eta jarriko dut musika bat apur bat akompainatzeko nahiko epikoa izan behar duelako testu honek, askatasunaren eta oparotasun berri baten lurraldera eraman bar gaituelako. Ados. Alemaniar emigratzailea despotismotik, ordena eta monopolio privilegiatuetatik, zerga onarte ezinetatik eta sinismen eta kontzientzia arloko mugetatik aske dagoen herrialde batera iristen da. Denek bidaia dezakete eta nahi duten lekura joan, ez da pasaporterik behar. Polizia ez da jendearen arazoetan sartzen, ez ditu bere mugimenduak oztopatzen ere. Fideltasuna eta meritua dira ohore ituri bakarrak hemen.
Ez dago estaren nobleziarik, ordena privilegiaturik edo eta armada iraunkorrik jendearen botere fisiko edo morala ahultzeko. Eta ez dago funtzionario publiko gehiagizkorik, aurrekontua beren alferkeriarekin irensten dutenik. Batez ere ez dago printzerik, ez auzitegi ustelik, jainkozko jaiotza eskubidea deritzona ordezkatzen duenik. Horrelako herrialde batean, pertsona baten abileziek, energiak eta pertseberantziak askoz aukera gehiago dauka erakusteko monarkia tamaino. Ulertzen da, ezta? Basikamente, Kalifornian demagun aurkitu zutela urrea erreka batean, eta horren jende guztiak esan zuen, hemen denok egin gaitezke aberats. Horren parekide, garaikide posible bakarra da, Kaliforniara joatea, garai batean asko egiten zen, marihuana landaketetan, erreka batean urrea aurkitzea bezala zen jendearentzat. Hau, ezaguna da, ezta? Bai, bueno. Kaliforniara joatea, marihuana landaketak, ustan lana egitera, bertan. Eta aldi berean, claro, estatu batuak ez dauka beste herrialdek edo adibidez Europako herrialdek eduki dezaketen mito nazionalik edo joatea erdiaro non dagoen salduna, no seke. Euren historia hain berria denez, aldute apur bat elige tu propia aventura eta batez ere zinemaren bitartez lortu izan zuten ematea herrialdearen sorreraren irudi nahiko komenigarri bat eurentzako. Eta haien saldun propioa dela bakeroa. Hori da. Bakeroa edo serifa. Nik ez dut westernik ikusi, EITB bin jartzen zutelako siesta botatzeko ziren pelikularik merkeenak, ziurazki, ez dakit inork ikusi duen, ikusten nuen mitiko Lucky Luke marrazki bizidunetan, zeudela hiru, bueno, igual. Baina, zeuden, etxaiak nortzuk ziren, hiru... Zeudela ordenatuta... Dalton anaiak, ez dakit gehiago ziren... Zirela como matriuska batzuk, zeudelako ordenatuta... Denak aurpegi berdinarekin. Hori da. Bueno, bertan westernean saltzen diren ideiak, eta ideia hori da nola sortzen den estatu batuak nazio bezala, horri ikusten dugu patriotismoaren ideia, nola den lurralde bat izerdiarekin eta odolarekin sortu izan dena, gerora jarraituko duena meritokraziaren ideia horrek eta sakrifizioaren ideia horrek, nola izendatzen duten estatu batuek euren burua eredu zibilizatorio bat bezala, mendebaldeko zentzu komun horren defendatzaile eta representante bezala, nola doazen mendebaldeko balioien aurka egiten duten guztien aurka, pues, garai horretan indioen aurka, gero komunisten aurka, nazien aurka, gaur egun, islamiarren aurka. Eta, kauboiak ere borrokatzen du, basakeriaren aurka, ez? Kanpoan dagoen egoera natural basati hori, eta nolabait trenaren iritsierarekin batera, zibilizazioa bera etortzen da, aberastasuna eta dena lakoa. Eta bastante paradogikoa da, kanpoan dagoen naturaren aurka borrokatzea, ze naturaren aurka borrokatzen baduzu, kanpotik zu etorri zara. Bai, guztiz. Beste simbolo nazional berri bat sortu dena, eta interesgarria dena ikustea gaur egun ere da, Santa Claus. Dela nola baiteko, ez da jainkoa, baina jainkoa da, ez da Biblian agertzen, baina liberean kristautasunarekin du zer ikusia, mendoko hau lentzero dela bere bertzio... Zuri txikitan esan zuten lo de Papa Noel. Nola esan zidatela? Badago, sortzi urteritik berako pertsonaren bat ikusten, kendu podcasta. Baina, kendu podcasta betirako, kendu podcasta itxarongo dugu segundo kentzeko, dela Papa Noel. Te trae los regalos Papa Noel. Boom! Hemen podcast honetan adimenak irekitzen ditu. Abrimos la mente, esan nahi nuen, ez dakit nola esan euskeraz. A otros horizontes expande. Amerikar estatu batuak bezala, ez? Horizonte berrietara. Hori da. Bueno, American Dream honetan ari garela, repasatzearen hori. 17. mendea, 19. mendea, eta 20. mendean aurkitzen dugu Amerikar ametxaren definizio generikoena. Ematen duena, James Truslow Adams delako idazle batek, eta ez dakite zer berataz, euskaraz ez duelako Wikipediarik. Eta nik beste hizkuntza batean, ez nun irakurriko... Dago pertsona bat egin behar duela lana, euskarazko Wikipedian gehiago. Baina kontuz, James Truslow Adams, zerbait jartzen badu, horrela apurra de reojo irakurri nuen ingelesezko horria, esaten du, bere familia Karakaseko zela, baina Gipuzkoar jatorria zuela. Orduan, Gipuzkoarrak adi egon nor hartzen duzuen zuen taldean. Eta irakurriko dut, berak nola definitu zuen Amerikar ametsa, berak ezarri zuelako definizio orokortuena edo gaur egun definizio generiko gisa erabiltzen dena. Eta berriro jarriko du musika, honek ere behar duelako epicidadea. Vale, ok. Amets amerikarrak
nazio guztietako dozenaka milioi erakarri ditugu gure kostaldera joan den mendean. Eta ez da oparetasun amets material lutza izan, naiz eta horrek asko kontatu duen edo asko inporta izan duen. Hori baino askoz gehiago da, amets bat izan da, gizon eta emakume gisa ahalik eta garapen handienean hasi ahal izatearen ametsa. Zibilizazio zaharretan, eraiki izan diren ezien oztoporik gabe. Ulertzen da, Amerikarra ametsa da, askatasunarena, oparetasunarena eta abar. Oinarrian dagoena zer da? Pues hori, arrakasta individuala, eta esfortzuaz lortuko duzula oztopo externorik gabe aberasteko eskubidea, gizartean eskalatzeko askatasuna, eta nola bait, orduan, estatu batuak da, coach bat herrialde egin da, ez? Esaten dizula, zure kau saiatzen mazara, zure kau, zerlego pronuntziazioarekin, zure kauz eta burpiak egiten badituzu, aberatze izango zara. Pues, da kapitalismoaren meritokraziaren eredua oberen gorpuzten duen herrialdea. Hori da, edo hasieratik esplizitoki arauak, dila gizarte burgesaren arauak. Eta zentzu horretan, Amerikarra ametsa gorpuzten da adibide askotan, eta Wikipedian berriro ere, nahiko interesgarri izan da niretzako, esaten du, Elvis Presley dela amets Amerikarraren arketipo nagusia, gutxienez, 20. mendeko adibide handiena. Pues hori, jatorri txiro bat, edo familia txiro batetik dator, Tupelon jaio zen, zorriak bezala. Tupelo da, herri bat, nik orain deskubritu... Eta gero gainera egin zuen tupe. Gero egin zuen tupe, eta bitxia da, ileagatik, bere ile horrazkeragatik ezaguna den tipo bat, Tupelon jaio izana. Total, Tupelon jaio zela, zorriak bezala, familia txiro batean. Eta gero Memphisera emigratu zuen, egon zen lanean kamio hilari giz, ez da gizer, eta esfortzu eta talentu handiaren gatik, pues, arrakasta izugarria eduki zuen, Hollywooderaino heldu zen, eta abar. Niretzako dena nahiko erakusgarria, ez da dela esan. Bai. Taldi berean apurra farregarria da, Amerikarra ametsaren irudia den tipo hau, hil zela, bere komunzuloan, komunean, konortea galduta, ultramedikatuta eta bere bokata gogokoena gehiegi jan izanagatik. Bihotzeko bat eman da. Bere bokata gogokoena zelako mantekilla de kakahuete, bacon, banana eta gurina. Zara ya Elviseko fanklubeko representante nagusia. Dakizki superdatu kurioso guztiak. Ez que nik hori banekien, baina derrepente irakurtzea Elvis dela Amerikarra ametsaren arketipoa, osea, zer esan, hori spoiler bat da, ez? Osea, Amerikarra ametsa, goraino, osea, Tupelotik Memphisera eta Memphisetik Hollywoodera, gero Hollywoodetik zure... Komunzulora. Bai, hori da, guztiz. Eta gero begiratu nuen ere, haber zerratik Elvis dagoen lotuta Las Vegasekin. Zuk buruan dago irudi hori. Bai, jende askontzen da ere Elvis eta mozorrotuta Las Vegasen, ez? Hori da nik ere neguan irudia. Baina ez da zu mozorrotzen zerela Elvisetaz, baizik eta apaisa mozorrotzen dela Elvisetaz. Bueno, apaisa edo ez dakit... Bueno, hor dagoen... Saltzaia. Edo zein randoma, no? Eskontza saltzaia. Ezagutu duzuna gau horretan pertsona random batik eskonduko zaitu, seguramente. Eta begiratu nuen zerratik den, eta da, Elvis Presley kontzertu asko eman zituelako Las Vegasen, sin más. Ez dauka historiat dirik. Kontua da, Elvisetik aratago, evidentemente, American Dream, edo Amerikarra ametxau, ez da bakarrik Elvisetaz elikatzen, da ideologia burgesaren oinarrizko ideia bat, arrakasta individualarena, eta, pues hori, aberastasuna, arrakasta denon eskura dagoenaren ideia, eta horretarako bakarri behar dela lana, sakrifizioa, talentua, sortea, horretak gaitzen dizkio bere elementuak. Baina hor sartzen dira artistak, kirolariak, enpresariak ere bai, eta bilakatzen dira besteen eredu. Ze pobrezia egon badago, onartzen da, baina hortik irtetzea bilakatzen da autu individuala, ze, claro, Elvisek lortu badu, zuk zerratik ez duzu lortuko. Eta gainera hor naturalizatzen da asko, pobrezia ematen duelako, pobrezia egon badagoela munduan, berez, claro. Ez duela eragiten sistema batek ere, baizik eta badagoela hor, eta kapitalismoak pobrezia eragiten duen sistema izan beharrean, da pobreziatik irtetzeko aukera ematen dizun sistema. Eta ideia hori esan dagoa, gauza asko, osea, kulturan adibide asko eta asko daitezke pelikulak edo... Ez dakit ikusi duzuen En busca de la felicidad, Will Smithen pelikula hori, baina da meritokraziaren defentsa hutsa, irakasten du romantizatzea pobrezia, esplotatua izatea edozein kostura eskalatzeko pizkanaka, txarto pasatzen ari zara orain, baina bueno, lasai egon, etorriko dira garaio beak, no seke, mitiko egiten duztela dokumentalak Mark Zuckerbergen la red socialesa irabaziz duen bastante premio. Zuckerbergen. Hori bere, bai. Denak azten dira, ez dakit, estatu batuetan egongo dira garajen eta
autokarabanen rentinak atope, porque denak bizi dira garaje batean edo autokarabana Claro, batean, eta jende gero guztiak denak nahi bilakatzen hortik dira. Claro. Eta Will Smith ere, pues, hasi zen familia txiro batetik, eta gero sopapo bat eman zion bati Ja. Hollywoodeko, ez dakit zer zen gauza guzti hori. Historia guzti hauen eta arrakasta individualaren ideia sustatzen duten beste espresio bat dira, adibidez sintetikoenak edo talent showak, ez? Telebistako horre guzti hauek, asko ere guri etortzen zezkiguna agian Ameriketako, estatu batuetako telebistatik, America's Got Talent, X Factor. Agertzen da, osea, One Direction eta horiek ateratzen Hortik dira atera ziren, ez? Baina hori dira inglesak uste. Hori da, bai. Bai, baina mitiko ere pelikula askotan agertzen dena, ez dakit, Mesik sinatu zuela kontratu bat servilleta batean, estatu batuetako pelikuletan agertzen da pila bat aldiz, dagoela hor kamarera bat, egiten duela lan 12 ordu, baina 12etan amaitzen duenan turnoa, abesten duela, Erratza pasa abesti bitartean, ez, eta bat eta- batean sartzen da, Claro. pertsona bat, produktora batekoa eta entzuten du, eta egiten da bezlari famatua, edo doala kazatalentos bat, Bronxeko kantxetara, eta ikusten du hor txabalillo bat jolasten duela superrondo, eta de repente joaten da NBA-ra jolastera. Eta zu zaude eskola publiko saskibaloi talde txarrenean, Hori da. la liga de la patata, gu jolasten genuena, pentsatzen goizeko 10etan larunbat batean egongo dela kazatalentos bat, Koldo Mitxelenako polikiroldegian, ikusten nola faiatzen duzun, 3. sarrera. Edo zaude goizeko 6etan supermoskor taberna batean abestera grito Claro, pelota, hori da. pentsatzen duzu etorriko dela Peio Reparaz fitxatzera zure talde. Zuko dakizu Aaron Piper, bueno, berdin du. Zer Berdin du, egin du Aaron Piperrek? Ez, berdin du. Vale. Talent show eta guzti hauen gauza nazkagarri bat ere bada, tono karitatibo moduko hori, zeinetan doan, pues ez dakit. Ez dakit nola esan falte izan gabe, baina bizitza oso sufritua eduki duen norbait, eta orduan da, lortuko du, behingoz justizia egingo du, Ristok botoi bat emango diolako, edo... Bueno, Ristok ere piano jotzen du, hori ikusi duzu bideoa, Ez. beste egun batean komentatzeko modukoa. Ristoren eskontza komentatuko dugu beste egun batean. Eskondu zenean. Duela zen bat. Jartzen zuten Romeo y su nieta, ez Laura Eskanesekin. Vale. Nik ikusi nuen Laura Eskanez aeroportuan. Aeroportu bai. batean, bai? Horrela, con flow famosa en aeropuerto, badakizu. Bizera batekin, kaputxa, txandal, lepoko gauza hori, baina ara ere jakin nuen bera zela. Alto fan, Elvis eta Laura dira zure... Bai. Agian Risto eskondu zen Elvisez jantzita. Ez niri pegatzen dit, Ziurrenik ez, baina... Igual eskondu da bostaldi zituelako 78 urte. Baliteke. American Dream honekin amaitzeko azkenengo nik gogoratu dut Rage Against the Machine, talde estatu batuarrak, zegoela besti oso guapoa, Know Your Enemy, ezagutu ezazu zure txaila, eta zijoan hor zerrenda moduko bat egiten zeintzuk diren bere txaiak edo zeintzuk izan diren. Artean nire akasle autoritarioak, horren inguruko kapitulo bat ere daukagu, eta azkenengo segundu guztiak, abestikoak, baina segundu luze batzuk dira tipo aiukatzen, ez dakiz zer, all of these are American dreams, edo hauek guztiak dira Amerikar amets, ez dakiz zer oso... Nik horatzen dut, agian, lehenengo kontaktua daukadana ideia honekin edo, agian abesti hortik datorki dela. Eta hori, telebistako karitatearen adibide gorena gaur egun edo, berriro ere adibide sintetizatua eta hor kondensatua, komprimitua da, Mr. Beast. Gero hitzekin nahi dut apura gehiago Mr. Beasti buruz, Mr. Beast ere da, rollo, 5 milioi euro, 5 milioi dolar emango dizkiot, ez dakiz... Gainera Mr. Beast da adibidea, nola karismarik gabe heldu zaitezken edo nora da robot bat programau por el gobierno. Hori da bere klabea. Bai, De hecho, bai. entrevistetan esan, ikusi duzu hori? Bai, esaten duela, ez dela espresatu behar como gehiagizko emoziorik. Zure pertsonalitatea fuertegia baldin bada, galduko duzula aukera jenderekin konektatzeko. Ez du ere como inongo iritzirik ematen publikoaren Hori da, aurrean. Bai. Ez da gienaren Mr. Beast da, mundu osoko youtuber handiena, dauka bere kanala ingelesez, dauka bere kanala doblatuta gaztelaniara, eta dedikatzen da, diru asko gastatzearen bitartez bideo ikusgarriak egitera. Tartean, dirua gastatzeko moduetako bat bada, jendeari dirua ematea, edo konkursoak egitea, kotxe hau ikutzen mantentzen den azkenak, eramango du kotxea, eta 8.000 milioi. Eta jende askorentzat, bereziki, nik esango nuke, bere edukiak asko konsumitu dituen jende gaztearentzat, Mr. Beast da, jainko moduko bat. Bai. Espero duzuna, egunen baten zure bizitzan agertzea, zure gora miserabletik ateratzeko modu bakarre eta honen bezala gertzen delako. Imitatzen du ere el juego del calamar, ez du inor hiltzen, guk dakigula, Oraingoz. baina imitatzen du.
Legeak aldatu bitartean, erabaki dute, horrengo zeziltzea inor, edo gutxienez ez grabatzea. Ba hori, Mr. Beast ere, American Dream honen azkenengo, ez dakit Amerikano estatu batu erraden, bai ez? Pues horren adibide zumbatuana, ziurrenik. Vale, American Dream ez aparte badago beste kontzeptu bat, estatu batuk erabiltzen duten hain burua zitzek dela, American Way of Life, American Way ere esaten diote, el way american, ez, Amerikar modua, esango dugu, gaztelaniazko itzulpena agian da, como Dios manda bizitzea, ez? Bizi behar den moduan bizitzea, eta da, básicamente... No sé qué, como estilo de vida, da. Como estilo de vida, bai, claro. Gehiago hori, como estilo de vida. 2010 eta horrela popularizatu zen bastante, orokorran jendak eramatea estatu batuetako bandera. Bueno, ere, Ingalaterrakoa eta horrela ere bai. Baina gaur Lana del Rey agertzen zela como estatu batuetako banderarekin, eta gero jendak 20an igotzen zuen. No hori da, eta hortik jun nahi nuen ikasieran introan ere, bai? Nola estatu batuetako bandera, edo zen zapatiatan, la casa de la carcasa, saltzen dizute hor, bueno, pues aurrera, zerretik ez. Jo que sé, Miley Cyruseko aldin badu, bueno, ez dakit, zerretik sartu dudan Miley Cyrus Eukalako abesti bat, Party in the USA. Hori da, hortik etoriko existian, Party in the USA, hori da. Total, American Way of Life zer da? Ba, Amerikarra ametsak nola konfiguratzen duen. Egia bihurtzekotan zure bizitza osoa, ez? Eta lotua omen dago, 1776ko independentzia deklarazioan, berriro jarri beharko nuke abestia, baina ez du jarriko, abestia, ere zerkia esan nahi nuen. Deklarazioan bildutako printzipioen arabera, American Way of Life da, bizitza, askatasuna eta zoriontasunaren bilaketa. Eta, básicamente, esan genezake dela ideia bat puzten dena asko, estatu batuetako 20. mende hasieran dagoen, pues, klase ertain moduko horren bizitzaren idealizazioan. Eta hori ikusten da autolaguntzare, osea, ikusten da meritokraziaren esto ematen duelako autolaguntza baten. Osea, konstituzio batek ematen du autoayuda liburu bat. Osea, izango nalko itzateke zer dagoela lehen hezkuntzako kortxo batean jarrita hor. Zoriontasuna, azkanasuna, no seke. Haian norretek tatuatuta zituen, ero esan du, hostia, 1776ko independentzia deklarazionea daukat bularrean. Vale, orduan, bueno, zer da... Norbaitek daukat tatuatuta horrelako, edo serendipia edo horrelako zer ez ikusi belarri jana. Ja, behin eman genion... Ez dugu horrelako publikorik nahi. Ez da, 5 urteko umeak, ez da tatuaje duen jandea ere. Eta are gutxiago tatuaje duen umeak. Oiek guztiz deokatuda. Venga, American Way of Life, kontu serio da. Zer da American Way of Life? Zer da Amerika como estilo de vida? Seguruke edo, como Dios manda bizitzea estatu batuen arabera? Pues hori, irudi guzti hauek propaganda poster horiek buruan dituzu? Tipo, familia bat kotxean, kotxe berri batean, edo emakume bat... elektrodomestiko berri bat eskuratu delako, pues hori, etxea eta kotxea jabetzan edukitzea, kotxez joate institutora, institutoan pringatu bati aurpegi arrebentatzea eta giaren kontra, hori da American Way of Life, kotxe zine horretara joatea, graduazio festa... Joatea pontxe, ez que izakiten pontxe edo pontxo. Pontxe. Botatzea horrapur bat fentaniloa pontxe. Claro. Ez dizutelako usten edaten... Hori da. Nola ditzen da, homecomingean. Zer da homecoming? Ba, etxea etorri. Suposatzen dut izango dela institutoko festa bat, ez? Ados. Oso American Way of Life da ere bai, quarterbacka izatea, edo quarterbackak desiratzen duena izatea. Edo ridiculizatzea neska bat, mundu guztiaren aurrean apur bat manipulador psikologiko egiten zozer polita barra psikopata batena gonbidatzeko... Vale. Homecoming ez nola da bestea? Graduation fest. Baina ez dauka beste izen bat. Prom. Prom, hori da. Promera. Prom. Edo jo nik ustera beisbola esku honekin, bitiko goma espumako. Miley Cyrusek ere polemika bat eduki zuen... Bai. Goratzen duzu? Ez. Bueno, norbaitek nahi badu begiratu bezala. Gustatzen zaizuna abesti hori jukebox batean eskatzea hamburguesa bat jaten duzu bitartean txokolatezko batido batekin. Patinetan joatea. Ez, hor batzutan doaz patinetan. Bai, egia da, kamareroak patinetan doaz. Oso American Way of Life da ere bai, bapatean egotea Vietnamera bidean hegazkin batean, eta hilabete gutxi batziko arru zibilak bombardatzea. Edo erabaki bar izatea unibertsitate ordaintzaren edo zure amaren minbizia sendatzearen artean ere. American Way of Life, hori guztia. Eta hor ere, esan ditugun elementu horiek guztiak, dirapur bat pasadan urteko mende
erditik aurrera generatzen diren balio batzuk. Horrere, aipatu aldira sitcomaren sorrerak, hasieran zertarako dauden eginda dela pur bat, pues, estatu batuarren familia eredu perfektu hori zabaltzeko, mitiko housewifea, orain rorrok aldarrikatzen duen housewifea pues, dagoela etxean, eta beti da como emakume bat besteak zaintzen dituena, oso sentibera, aita da como autoritarioa, baina ere da como el sabio, da jakintzua, eta jendeak rekurritzen du beraren gana. Eta jolasten du, ez da beisbola, baina beisboleko eskularua eta bolarekin. Semearekin. Eta esaten du, American Way of Life. Eta pasatzen dio pelota. Eta gero semeek beti daukate arazoren bat, baina arazoa konpontzen dago 2 minututan, porque hori irauten dute kapituloek, eta ezin dira izan arazo berezik izakonak, ez dagolako arazo berezik izakonik ametsen lurraldean. Hori da, American Way of Lifeen arazo gutxi dago. Bai, eta adibide konkretu guztietatik horietaz gain, eta esan bezala, pasain mendekoak guri ere heldu zaizkigu, gero ikusiko dugu, zergatik, derrepente gu jasotzen dugun Amerikar Estatu Batuetako propaganda, serie eta forman, baina Disney Channel, bueno, bada zerbait hortik, lehen Miley Cyrus aipatu dugu, itzultzen ari da, etengabe, Hannah Montana, belarri Hannah Montana, hori izan genuen behin, nik Shake It Up ere nahikotxo ikusten nuen, aldi beran, altzen dituen ikusi, institutetik bueltan, Shake It Up edo Discovery Maxen Pesca Radical. Hori ere zen nahiko gauza, American Way of Life. Nik izan nahi nuen, Disney Channelen zegoela modan, eta espero dut moda hori ez bueltatzea inoiz, eramatea 2 kamiseta, eramaten zuten kamiseta bat luzea, eta gero beste bat, azpitik eta gero beste bat. Nik de hecho, ez que torri da 2000etako moda, baina bueltatzen denean 2010etako moda, ze kapitalismoan krisiak eta modak dira ziklikoak, bueltatzen denean 2010eko moda, nos vamos a cagar. Kamiseten gatik. Juan Kriston Pintak. Ni hori itzuli da, gutxi gora bera, 2 kamiseta eramaterena. Esango nuke. Nik, de hecho, banekoan uste du ternuaren kamiseta bat, ere lotua ez, Amerikarekin, zela simulatzen zuela 2 kamiseta zirela. Hori existitzen da ere, bai. Zu kamiseta bakarra da, baina hori existitzen da. Maukaren azpian beste mauka bat josita. Hori da, hori da nazkar. Niri Disney Channelen gehien gustatzen zaidan zen La Banda del Patio ikusten zenuen. Bai. Daude kapituloak YouTubeen, irauten dute 10 minutu. Eta zegoen kapitulo bat, momentu batean, jartzen ziren modan kromo batzuk, eta sortzen zen patioan gizarte bat, zijoala kromoen arabera, zuk zereukan, sarbidea kolumpioetara, edo nosekera, eta... Dirua balitzu bezala da. Bai, dirua balitzu bezala. Eta hor ikusten zen oso ondo, nork zituen produkzio bitartekoak, nork zituen oso kapitulo ona. Kapitalismoa ulertzeko. De hecho, badago errege moduko bat, ez? El Rey Bob. El Rey Bob, dizena, pijak ere daude, mineroak, zakidara osando... Bai. Nire amamak ere landatzen zuen, La Banda del Patio. Zer gehiago dago, Disney Channelen, Los Magos de Worldly Place, Zaki Cody, eta gero Zaki Cody, Todos a Bordo. Gero zegoen, gogoratzen zu Cory en la Casa Blanca, zela, tipo bat, bizizela en la Casa Blanca. Tipo, en la Casa Blanca. Ez dakitzen norbaiten semea, norbaiten familiarra, edo bertan lan egiten zuen norbaiten familiarra, eta zeukaten toda la Casa Blanca beraientzako. Hori da American Way of Life. Hori da. Umei transmititza. Zuk ere, garatu dezakezu zure bizitza Casa Blancaren barruan. Discovery Max ere oso fuerte zen, Caza Subastas. Lehen esan dut Pesca Radical, baina hori. Astero, 5 kapitulo, karramarroak arrantzatzen dituen itxasentzi baten barruan, akzio bizia. Ere, bazegoen kapitulo bat, lehen aipatu duan horrena, urrea errekan aurkitzeari buruz. Jandea guten zela, uste du baietz, batzeko lapuz hori, guten ziren eta aurrearen bila. Eta gero hemen kopiatu dugu ondartzako, nola ditzen da hori, pi. Detekta metales. Detektor de metales, hori da. Detektor de metales. MTV ere zalantzari gabe izan da Amerikan... MTVk batzuetan zituen potroak eta erakusten zuen American Way of Lifeen argilunak. Argi ilun horiek edo zati... turbioenak. Embarazada a los 16. Gorra. Jersey Shore. Zeona, Jersey Shore. Auzolotxa, ditzen zen programa bat ere, bai. Bergüenza ajena. Bai, ematen zituztela hostiak, ez? Ziren bideo zapin moduko bat, golpeak, bideo fargarriak, zen eskrolaren aurrekaria. Komentatzen. Komentatzen besteria, befarra egiten, ez da gizer. Catfish, zeukala jendeak harreman bat interneten bitarte, zera matzatela igual 6 urte pertsona batekin, eta deitzen zuten programara, eta batean puzen, 80 urteko viejo bat. Hori egiten zuten programa horretan deitzen zuten. Baina harremana zen
A distancia. Karo, estatu batuetan, estatu batetik bestera, pues igual egon alzara, egazkinean. Niretzako American Way of Life gugana heldu eta inposatu denaren adibide zumbatuena, berriro ere Mr. Beastera joko dut, nola ez, badago influencer bat Euskal Herria baliatzen duela edukiak egiteko, bere izena da kolore batekin lotutako, ez dut esango zein den, baina dauka bideo bat, Olarizu mendia, dela Gasteiz ondoan dagoen mendi txikitxo bat, igotzen, 3 geldialdi egiten, eta geldialdi bakoitzean Mr. Beasten hamburguesa bat jaten. Bai. Hori da, diretzako... Baina dago Gasteizen Mr. Beasten negozioaren bat? Ez que Mr. Beastek atera zituen hamburguesa batzuk, eta globo bezalako asuntoetan, alduzu erosi, dagolako sistema bat, bueno, sukalde fantasmak eta hori beste gai bat izan daiteke egunen batean. Zuk zer pentsatzen zenuen txikitan mundua zela modu batean, eta Disney Channelen edo, bueno, Amerikar estatu batuen eragin kulturalaren bitartez eta gero konturatu zara ezetz? Ba, ez da, institutoetan takillak pasillan egotearena niretzako izan zen gogorra, gero ez izatea horrela. Ez que nik uste nuen joaten zinela unibertsitatera eta zeudela klubak. En plan, vale, klub de dragones y mazmorras, eta hor zegoen pues, frikilloak, gero zegoela beste bat akapela abesteko eta horrela. Eta gero zegoen bakarra ehatzeun zen Genius. Ez da zer den. Figo ikusten dago norbaiti gelditu dutela. Ibaitako kampusan zeuden batzuk, zu joaten zinen unibertsitatea eta esaten zuten, esan 9 digituko zenbaki bat, apuntatu, eta gero azten zinen beraiekin hitz egiten, eta 15 minutura gogoratzen zuten 9 digituko zenbaki hori. Eta gero resulta zela sekta bat, atera zen interneten. Baina ez da inbeste zenbaki gogoratzea edo bai? Bueno, hau niko zen inbeste mazu zenbaki bat, 9 digitutako da, 15 minutura ez duzu gogoratuko. No, 15 minutu pasatzen baditut... Bueno, ez baina zurekin hitz egiten. Bueno, zela sekta bat. Ez dakit esan alden sekta bat dela, gero igual datoz nire etxera. Eta esaten diate pizen bakia. Badezpada eta... Eta gero, dago klub, unian gero beste zegoen, edo apuntatu alzara al club de la inteligencia artificial. Eta hori zer da? Ia, jendea joateko iako bitzaldietara. Eta dago, martxoak 13an ikasle greba hezkuntza ertainean, jo ikasle abertzaleak antolakundeko sare sozialetara eta hor daukazu informazio guztia. Eta hori ez da txantxa? Hori da. Vale, orain arte ikusi dugu nola aurkezten zaigun estatu batuetatik edo zein irudi eman nahi zaigun. Baina kapitalismoan distantzia nahiko handia dago pues, mundua aurkezten zaigunaren eta mundua benetan denaren artean. Orduan, zer da benetan AEB? Izan daiteke, atera euritako badezpada, edo aldi berean aterki eraman badezpada. Edo Apple eta barbiturikoak. Edo ama erosi burger, edo niretzako bertsionena da, Arabar Herriosa berria. Osea, juntziren horra konkistatu zuten AEB, Arabar Herriosa berria. Ez, guzti hauek txantza dira. Ikusi nahiko genuke zer den denetan eskutatzen dena bizitza askatasuna eta zoriontasunaren bilaketaren nazioaren atzean. Bai, ez da inzaia ikustea zer dagoen. Eta nazio horren sorreran bertan saltzen da izango balitz bezala zeo zer heroikoa. Aita fundatzaileek bandera klabatu dute. Eta nola esaten zuen Marsek, el kapitala datorrela mundura chorreando sangre y lodo por todos los lados, eta estatu batuetan ere ikusten da. Azteko, lan esklabuan oinarritutako nazio bat, askatasuna ez dakiz berdintasuna, baina kusitugu oso berandura arte mantendu dela esklabutza erregimena. Eta momentu batean amaitzen da esklabutza beltz formalarekin, baina sortzen da beste esklabutza mota bat, dela soldatapeko lana, gizarteak jarraitzen du kristona razista izaten, jarraitzen du jente razializatuak lan debaluatuanak egiten, eta bar luze bat. Eta gero gaur egun ere ikusten dugun ala estatu batuetan klase antagonismoak ikusten diren era oso garbi batean. Ez dago inongo sarbiderik zerbitzu publikoetara ez dut esango ez dagoelako. Jendea bizi da gizartaren ehuneko oso handi bat bereziki kapa proletarioak bizi dira drogan sartuta, fentaniloaren epidemia daukagu toki askotan, hori da. Guztiz. Eta orokorrean hori, interesgarria da ere beste ideia bat nola estatu batuetan, eta kapitalismoan orokorrean, denak garen berdinak eta askeak, baina soiek plano formal batean. Gero errealitatean askea den bakarra delako merkatua, eta
formalki edo teorikoki askeak eta berdinak gara, mundu batean non praktikoki desberdinkeriara desjabetxe egoera estruktural badago gizartearen zati handi batentzat. Egia da, zu zoazela ogia erostera, zure jefea doan toki berera eta zentzu horretan berdinak eta askeak zarete kontratuak sortu eta ogia erosteko momentu horretan, baina horrek eskutatzen du produkzioaren esfera deitzen zaion horretan, hor dagoen indarkeria eta desjabetxe ezinbestekoa. Eta bastante paradogikoa ere lehen esaten genuenaren arira, nola aurkeztuen estatu batuak aukeren lurralde bat bezala non mundu guztia ongi etorria den baldin eta gauza asko, eta daude fronterak militarizatuta, migratzaileak ari dira deportatzen, ari dira sarekadak antolatzen migratzaileen aurka, eta nire ustez, mitiko kapitalismoan dago, kapitalismoa representatzen duen bineta bat dago, zuk jartzen baduzu Google Imagenes kapitalismo agian agertu daiteke irudi hori dela lurrean, dago hemen, nola esaten da, lurra sala. Vale. Eta goian daude kapitalistak, eta behan daude obreroak horrela mantentzen lurra. Ba hori da, literal, Las Vegas. Osa, Las Vegasen daukazu gainean, kasinoa, jendea hor elbiz, eta Eiffel dorrearen. Hori da, Eiffel dorre txiki hori, ez dakit txikia den, jendea hor desfase, drogatzen, eta gero azpian literalmente dago jendea baldintza infrahumanoetan bizitzen. Eta infernua eta zeruaren arteko purgatorio bezala dago, La Casa de Empeños, Discovery Maxeko beste serie hori, dela ere oso adibide ona, zelako ekuazio negargarria den aldi beran egotea. Kasinoak eta toki bat zeinetan alduzun zure amamaren etxe oso enpeinatu, diru apur bat eskuratu kasinora juteko eta evidentemente diru guztia galtzeko. Hau da, askatasunaren eta kasinoare bada askatasun individual horren ez da indola esan, simbolo bat. Zuk lortu dezakezu sorte apur batekin aberetza izango zara, ja. Torren atzean dagoen guztia eskutatzen da. Eta gero, legeetan eta estatu batuak doaz enmienden bitartez, ez dakit nola doazen, baina... Inmierdak. No, enmiendak. Bai, no? Bai, zata. Ez ulertu dut inmierdak, ez dakit. Enmienda. Enmienda, ez? Mitiko. Bai. Eta nola funtzionatzen duen estatu batuetako sistema juridikoak ematen duela bideojoko bat, en plan, esartu dute kartzelan 365 urtetarako. Eta gero daude kasu oso lokoak, gogoratzen dut jarri zela modan, izan zen bastante entzutetsu ez dakite egia den, pertsona bat aberaztu zela, edan zuelako Red Bull, botazelako ez dakit nondik, eta ezizkion ez eman egalak, demandatu zuen, eta irabazi zuen dirua. Hori egia izango da, hori da mitiko umeetan kontatzen diren historiak. Orokorrean, bai heltzen zaigula, estatu batuen irudi idealizatu horrez gain, estatu batuak, horrelako leku zumbatu bat bezala, hamburguesa erraldoiak, monster truck, arrano baten aurpegiarekin, bandera, pistola, oronon, eta nolabait, batean ateratzen zait genealogia, oronon, Ez que promoarekin ja, horrek ematen dio nivela podcastari. Horrek justifikatzen du gure burua euskarazko podcasten esferan. Gero ez dakit gogoratzen duzun jarri zela modan, ez dakit jendea hil zen. Jendea hiltzea, jaten zituztela lavavajillaseko pastillak. Bai, gogoratzen dut. Nik batzutan nik uste dut pastilla eta ematen dit gogoa tarisko bat emateko, ematen du gominola bat. Ematen du. Baina, nik ez dut inoiz jan. Nik ere ez. Eta gero gauza lokoak, eskizkamak enfokatzen dizu zura mamarekin eta eman behar duzu horlote guztia, jende guztiaren aurrean. Hori da. Eta sortzen da ere irudi bat zeinetan estatu batuarrak diren tontoak. Eta ez daukaten ibiltzeko tokirik haien hirietan. Eta aparte eskoletan tirokatuak direnak. Estatu batuak dira, Los Sims bezala, zezuk Los Simsen, joaten zinen lanera edo eskolara, baina zen ikusten traiektoa. Eta estatu batuetan ere daukate bizi eredu bat oso bideratuta kontsumora. Eta kotxean joatearena, eta ez doaz espaloitik, igual toki batzutan ez dakit espaloiak dauden. Ja. Baina ez dute gozatzen ibilbidea. Hori deiko politi zen da. Eta hori da metafora, pelikula askotan esaten da. No, de repente irakaspena da zure lagunak edo zure helburua zen los amigos que hiciste por el camino. Hori da, benetako altxorra da prozesua disfrutatzea. Ben, guk estatu batuak kritikatuko badugu, eta bere gehiagikeria guzti hori ere kritikatu daiteke, ez da dira izan inoiz olako kritika esenzialista bat, gainera, bertako langile klasari errua botatzen haien egoragatik. Meme asko ikusten direlako, estatu batuar batek zerbait esaten du, eta jendeak, baina guk gutxienez ez ditu tiroteak eskoletan. Hori tragedia hutsa da, eta erruduna ez da hori pairatzen dutenena.
Bai, eta askotan jotzen ulertzen dira da, no? tontotzat, esaten da, ez daukate eskuntzarik, no seke... Ez dakiten osea, dagoen hori da. Mexiko, Hori da. eta larria da ez jakitea, baina kontuz zer seinalatzen dugun. Eta hezkuntza berez badaukate, eta hezkuntza abstraktuki edo era orokorrean ez da izango, ez fasismoaren gelditzailea, ez kapitalismoaren kritika bultzatuko duen zeo zer, ez daude txarto ezita, daude ondo ezita termino kapitalistetan onartzen dutelako sistema kapitalista guk onartzen dugun bezala. Gertatzen dena da, herrialde bakoitzak dituela bere partikulartasunak esango dugu eta horretara ere bideratzen dira hezkuntza sistemak. Hori da, eta guzti honetan, argi gelditu dadin, estatu batuak ez da lako gehiagikeria irrazional bat bakarrik, zeina kontra jartzen zaion horlako Europar kapitalismo eleganteago bat, da, eredu kapitalista oso aurreratu bat, bere fenomeno guztiekin. Orduan, kritika, estatu batuak kritikatu behar baditugu, izan da beti kapitalismoaren kritika bat. Eta gainera kontuz kritika, zein puntura arte egiten dugun kritika, gu ere bide horretan goazelako. Oraintxe bertan estatu batuak da mendebaldeko bloke kapitalistaren abanguardia esango dugu. Eta oraintxe bertan, ez daukagu... Ezoa zu hospitalera bihotzeko bat eman, eta daukazu medikoa datafonoarekin, ez baduzu ordaintzen ez zaituztela atendituko, baina daukagu kriston desmantelamendua osasun gintzan adibidez. Eta eskuin berriaren txako eredua da Trump, eta eredua da estatu batuak. Estatu batuak da eredu bat, non, jendeak ez daukan jateko, baina daukan bere bloke bere gorputz militar guztia oso potentea, gaur egun ere polizian inbertitzen ari da, bide horretan goaz ere. Hori da. Eta zentzu horretan, barkatu, aurrerapenaren ideia hori, gu ez goaz beraiekiko aurreratuta, baizik eta atzeratuta, porque les estamos comiendo el culo. Zentzu horretan, el progreso es regresión kapitalismo garaietan. Ados. Eta... Dira txoferrak. Munduaren txoferrak. Bai. Eta gure blokeko txoferrak. Gehiagikeriaren simbolo bezala horlako Hammer limusina txuri bat, MTV rolloa jarraituz. Hori, estatu batuak horrela baldin bada, ez da berez bertako jendea horrela delako, ere kontuan eduki behar da, errepresio, eta lehen esan dugu, esklabutzan oinarritutako historia bat, eta errepresioan oinarritutakoa. Adibide batzuk zerrendatu ditzakegu, baina zalantzari gabe horrela izaten amaitu badu herrialde batek da, bertako klase borrokan ikusi dugulako nortzuk atera diren garaile. Bai, eta burgesiak ez du bufet libre egiteko nahi zuena, baizik eta klas antagonismoak potente daude momentu batean ere langile klaseak erresistentzia bat antolatzen du eta antolatzen da eta borrokatzen du. Eta estatu batuetan ere baziren eredu asko, antolakunde masiboak egon ziren, greba orokor ezagunak, ez da gizero dakitzer, eta represio kasu ezagunak. Tartean, 19. mendetik hasita, Jaimarketeko sarraskia, 8 orduko lanaldiaren alde borrokan ari ziren langileak, izan ziren erasotuak, eta hortik sortzen da maiatzaren lehenengoko efemeridea. Hori dela jartoa, maiatzaren bata, uste dut, Chicagoan gertatu zen, baina maiatzaren bata, estatu batuetan ez dute ospatzen langile klasearen erresistentzia bezala, eta ospatzen dute lanaren eguna. Esfortzuaren eguna. Hori da. Haupa. Ikusten ditugu lege antisindikalak 19. mendetik, ez dakiz ema zarraski gehiago, tartean ejertzitu atera 30 langile hil, ikusten dugu 20. mendean ere iraultza boltxebikarekin eta ondorioz, greba prozesu berriak azten dira estatu batuetan, eta nola ez, sortzen da, izugorria, edo nola ditzen zaio, Red Scare, eta daude segulako redadak langile mugimenduaren kontra, daude alde batetik estatua langile mugimenduaren kontra redadak egiten, bestetik talde paramilitarrak eraso fasistak eta atentadak egiten, migrante radikalak kanporatuak dira. Funtzean, estatu batuak izan da sekulako toki antikomunista bat eta sekulako represioa aurrera manduen herrialde bat, edo estatu bat. Hor daukagu ere 50. hamarkadan makartismoa gerra hotzaren testu inguruan non McCarthy senatariak jarri zituen lege batzuk, zeinetan kontuan hartzen ziren desleialtasuna, komunista guztiak kartzelaratzen ziren bajo la ley de espionaje uste dut dela, akusatzen zitzaien zirela Sovietar Batasuneko espioiak, eta bertan zeuden jende oso famatua, Bertolt Brecht, Charles Chaplin... Eta hortik atera da lehen esan duela Walt Disneyena, porque egon nintzen bilatzen hori Hollywooden zerrenda beltzak sortu ziren, zein gidoilari izango zen komunista eta ez da zer, eta Walt Disneyek esan zuen, bai, komunismoa da, hemen sekulako amenaza bat, eta hau izan zitezken, orduan Walt Disney txibato. Eta bestalde, Adolphe Menjou, ez da nola esaten den, aktore bat, niri asko gustatzen zait Paths of Glory pelikula, eta duela gutxi poster bat erosi dut pelikula era, eta izan da, segulako, ez da nola esan...
bajoia, Hori ez. tipo honek esan izana, soy un cazador de brujas si las brujas son comunistas. Soy un acosador de rojos, me gustaría verlos a todos de vuelta en Rusia. Bueno, horrelako jende, segulako jasarpena, komunismo hori orokorrean, baita, figura publiko izainak egual zuten edo lotura bat ideia progresistekin, edo lagun bat ez da ginungoa. Básicamente, errepresio eta paranoia orokortua komunistekiko. Horrelako irudi demonizatu bat, erdi exotikoa, Errusiarrena, bomba atomikoa jaurtuko digute, dena espioi ezbeteta dago, gaur egunera mantentzen dena, oraindik. De hecho, Stranger Things seria, adibidez, zuk ikusi duzu? Ez. Nik bai. Eta... Partu izaten sudadera bat Stranger Thingsena, super itxusi eta gainera zuen ikusi zen. Baizu, Stranger Thingseko letra mota berdina dela hacendadokoa. Ah, bai. Bai, hori begira, Stephen Kingen portaetakoa, Stranger Things eta hacendado. Hori begiratu daiteke. Hori dato kurioso, Hori dato kurioso, bai, bai. Ari gara curioso. mantentzen altu dato kuriosoen tasa. Stranger Thingseko bigarren denboraldian, gaiztoak, enbede izan estatu batuarren esperimentuen ondorio sortzen diren monstruoiek, derrepente dira errusiarrak, eta guatelako orlako nabe, base sekretu bat egin da supermerkatu baten azpian, eta antikomunismo ikusten dugu zineman, milaka adibidetan, bideojokoetan ere bai, nik adibide jakin bat nahiko nuke gainean ipini dela, horrelako shooter bat, disparo joko bat, bigarren mundu gerraz ari dena, zuk lehenengo pertsonan gorpuzten duzu soldadu sovietar bat, liberatzen duzu Alemania, Reichstagean sartzen zara, eta hala ere lortzen dute zu gaizki gelditzea, bandera gorria jartzera zoazen momentuan, agertzen da nazi indefenso bat, eta bideoa da oso bortitzen nola sovietarrak akatzen duen inolako kupidari gabe eta modu basatienean, eta orduan naziak eta komunistak berdintzearen jokua, ere hori gusten da, eta oso ohikoa da estatu batuetako iruditegian. Eta berdinketa horretan ere, askotan, pelikuletan, azten zaie, naziekin, en parte sovietarrek amaitu zutela, eta ematen du, estatu batuarrak direla main karakter, salvar al soldado Ryan eta horrelakoetan, ematen du, estatu batuetako jendeak, edo estatu batuar armadak amaitu duela naziekin, eta sovietarrak zeudela hor, ez dakit, de paseo edo dekorado. Eta horretaz hitz egin nahiko genuke, eta horregatik da importante ere estatu batutaz hitz egitea, haiek direnez, mendebaldeko bloke geopolitikoaren agintariak, pues haiek eraikitzen dute narrazio guzti horiek eta haiek konfiguratzen dute gure mundu ikuskera eta historiaren ikuskera eta nahi duguna. Eta, botere ekonomikoa duenak azkenean dauka botere kulturala eta dauka, esango dugu, mundu ikuskera inposatzeko botere. Eta estatu batutako adibidea da, klabea, bigarren mundu gerra eta gero, datuak geratu egitezke esango nuen, ez ditut datuak egarri, orduan ez dut esango ez da ere, baina horrela da, lortzen dute mendebaldeko gidaritza, Europa suntzitua dagolako, hainbat kontu daude, NATO sortzen dute haien agintaritza militarra bermatzeko, dolarra bilakatzen da guztiz txampon hegemonikoa, enpresa multinazionalak, FMI, Banko Mundial, ez dakiz eta gainera, eta hau da niretzako gauza klabe bat, industria kulturalean kriston inbertsio konstientea, jakinda ere dirua galdu dezaketela, baina munduaren kontrola bermatzeko pelikulitak. Hollywood, poster, zuk esan dagoa, Salven Soldado Ryan, berandu gauko da den arren, elkarlan zuzena dago Hollywood eta Pentagonoaren artean, eta basikamente lortzen dute horrela, estatu batuak irudikatzea mundu librearen berriro ere bandera dunak, ez da gindela esan. Eta gero tontakeri bat da, baina horren bitartez guk gero ditugu ospakizun batzuk, direnak tontakeri bat, baina ospatzen ditugula berdin, adibidez Halloween. Bai. Ja bakarrik falta zaigu, ospatzea Dia de Acción de Gracias edo horrela, eta ez dakit, izan daiteke enpresa baten... Indioiar enpresa baten... Nago ematen ideiak. Proposamen on bat saltzeko indioiar gehiago ospatzea hori. Black Friday, Blue Monday... Horrelako gauzak. Eta guztiz bilakatzen da estatu batuak, eta hori, gure mundua ulertzeko modua inposatzen duen, apurra liatu nahi aldean, baina herrialdea. Bai, eta askotan pelikulatan ere mundua arriskuan dagoenean orokorrean estatu batuarrek salbatzen dut. Ez que askotan surrealista da nola dagoen zombi epidemia bat eta derrepente agertzen da estatu batuar armada, que no pinta nada hor, Interestelarren derrepente NASAk salbatzen du unibertsoa. Bai, unibertsoa literal, nola amaitzen diren pila bat pelikula amaiera polit batekin horrela bandera ondeatzen. Horrek sortzen du nazionalismo oso basati bat ere, ikusi duguna Make America Great Again, ez dakiz zer, eta guzti hori heltzen ari da ona, ez dakiz zer gehiago aldugun esan, agian gonbidatuari emango dugu pasoa, nik ez duelako inoiz ezagutu estatu batuar bat, eta gogo handiz ezagutuko duelako. Gabon, daukagu gurekin Eli,
esango nuen nondik zatozen, baina ez dakidan ez ingelesez igual esan zuko beto. Bai, begira, barinator North American Basque Organizationaren partez, hemen, dezakezue, kamiseta. Eskerrik asko. Gora nabo! Gora nabo! Gora! Zorpegi egiten zaite ezaguna, Ikusi zaitut telebistan izan daiteke. Gedar telebistan ez. Ez dut ustei. Eta zer ekarri diguzu zuzenean estatu batuetatik? Ba, bera, ziren pentsatu nuen itea, zerrenda bat, estatu batuak militarki inbaditu dituen herrialde guztiena, bombardeatu dituen herrialdena, baina gero erabaki dut oso luze, joango zela hori, orduan, horren ordez egingo dugu lehiaketa bat. Lehiaketa bat? Lehiaketa bat, hemen daukat jarrita. Hane eta ni lehiatuko gara. Hori da. Vale. Ingo dizkizuet 6 galdera, eta, joango nahi zemena apuntatzen, eta gero bukaeran egongo da sari bat. Bueno, bai. Deskargatu behar genuen musika, badakizue, ze programen kin quiere ser millonario, ze musika dagoen horrela, Bai, como tentsiozko tentsioa. musika. Vale. Bueno, urrengorako. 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 Bien. Bueno, etxean ikusten dutenek ere egin dezakete lagunekin edo lehiatu daitezkete zuekin, zuzenean. Ados. Ondo, lehen da biztiko galdera. Asmatu zein herrialde ez duen bombardeatu estatu batuakek. A. Estatu batuak. B. Libia. C. Guatemala. D. Laos. Dindun. Jo, es que Nik esan nuke berarte- estatu batuak. Baina gian botoiari eman eta konfunditu, tipo EH Bildu. Kontuz. Azkenean ezen nahi gabe. Nik nire botoa da estatu batuak. Nirea C, Guatemala. Ba, biok oker zaudete, Joder, tío. 0 puntu, erantzuna delako denak. Denak... Estatu batuak bombardeatu du estatu batuak? Ba, bai, 85ean, zegoen etxe okupa bat, Filadelfian, eta zuen, sin más, como anarkado primitivista, bastante loko batzuk irakurri dudanagatik, Ados. eta zen etxe okupa bat, eta desalojatzeko helikoptero batetik botazieten bomba bat. Ostra, chaval. Bai. Solución es echarte. Eta The solution is throwing the bomb. Bai, eta zituzen 11 persona, tartean, Ja. 5 haur. Txantxa gutxi, txantxa gutxi. 85ean. Esan behar da, metodo efektiboa dela, etxagabetzei aurre... Osea, bueno, etxagabetzak aurrera eramateko. Haber ez diren Eta igual enteratzen- etxegabetuko zaituztenei aurre egiteko, ere, igual urrengoan datorrenan furgona igual egin behar da berdin. Dani este ere bombardatu zuten behin arri batekin, ez? Bideo bat dago. Zijola eta poink. Lago... Poink. Onomatopeia bat entzun zen. Hori bombardeo bat txek. Bueno, Laos eta Guatemalari dagokionez datu kurioso batzuk. 74 eta 73 artean, Laos bombardeatu zuten minuturo 8 bomba jaurtiz. Minuturo, 8 bomba. Gero, Guatemala, pues izan zen tipiko caso, CIA, golpe de estado, dictadura militar, eskema Bai, típico klasikoa. jueves en USA. Es University Life. Morning routine. Morning routine. Invade 5 countries. Eta Libia pues, bombardeatu zuten 86an, gero 2011an, estatu batuak izan zen, NATOko beste herrialde batekin indako interbentzio baten esto emantzuna, gero bombardeatu zuten 2012an, 2016an, 2018an, 2019an, 2020an, y tal. Tradizio bat da. Hola dijoa kontua. Bai. Thanksgiving bezala. Hori da. Urrengo Apuntatu egunean. 0. 0 bio, Ze humillante, ez duzu apuntatu behar, Gogor sartzek. Bueno, presto dute bigarren galderarako? Bai. Vale. Lau esaldi izango ditut, eta asmatu behar duzu zein den faltsua. Vale. Vale. Hirurogeiko hamarkada ezkero, Amerikatako estatu batuetan, 500 igo da preso kopurua. Bigarren datua. Gaur egun jaiotzen diren 3 mutiko beltzetatik batek kartzelan bukatuko du oraingo joerak, oraingo tendentziak mantentzen badira. 3. datua. Naiz munduko biztanleren 5% baino gutxiago izan, estatu batuetan munduko presoen ia laurdena dago. Eta 4. datua, esklabutza erabat ilegala da estatu batuetan. Orduan, erbestut, 5% igo krimena, 3tik bat mutiko beltzetatik kartzelan bukatuko du, munduko biztanleren 5% edo esklabutza. Zein da gezurra? Joan izango barintz Geniuseko klasetara gogoratuko nituzke, Laurak. Nik esango dut gezurra dela... gezurra. Gezurra, zein da gezurra? Esklabutzarena. Esan ez jarraitzen du. Ilegala dela esklabutza. Nik hori ere. Hori da gezurra. Bai, hori da gezurra. Yes. Ari garo ospatzen esklabutza legala dela oraindik estatu batuetan.
Hori da, esaten ari gareta, txalo kriminal horiekin. Kontua da, eta hemen aipatu behar dut berriro, emendakin bat, kontua da, edago hor, 13. emendakin ospetsua esklabutza abolitu zuena. Baina ez zuen sekula... Dato curioso. Baina ez zuen sekula erabat abolitu. Eta ala dio konstituzioak. Esklabutza naiz gogoz kontrako morrontza ez dira existituko estatu batuetan ez bere jurisdikzioaren menpe dagoen ezein lekutan, salbu behar bezala kondenatu den delitu batengatik zigor moduan. Orduan, de facto, konstituzioak ametitzen du esklabutza kondena bat bete beharroa da. Eta hau... Oso ondo, barkatu. Total, egonaiz irakurtzen presoen inguruko kartzeletako datuak, derrigor egin behar dituzelanen inguruan, pues ia 80% deklaratzen du behartu dituzela lan egitera, batzutan behartze dituzte lanik egiten ez badezu ez daukazulako dirurik erosteko oinarrezko produktuak kartzelan, baina kasu askotan, eta hau da, ez da, kartzele praktika bat baizik eta lege federalak daude eta lege estatalak baita ere, zigorrak jasotzen dituzu, adibidez, familiko bisiteik ez jasotzea, ezin deiak egitea, jabetza personalak kentzea, edo inkluso isolamendua lanari uko egiteagatik. Zigor bezala, hori da. Eta... Fuerte. Oso fuertea. Lanak askotan dira oso arriskutsuak, adibidez, Kalifornian asko ibiltzen dira, zuhiltzaile gisa, oi bainatea da eleiko zuteekin. Eta adibidez, Luisianan dago Angola izeneko kartzela bat, eta horko preso gehienak ibiltzen dira kotoia biltzen. Eta, da... Folklorea, estatu batuetan. Folklorea. Eta daude, baditako deman lapile bat, lan baldintza dielako oso txarrak, eta bar. Eta, batzutan ez diete bat ere pagatzen, 0, edo adibidez, Luisianan, orduko, kobratu ditzazkezu, 2 eta 4 zentimo artean, kartzelantzako egiten badezulan, edo 2 eta 40 zentimo artean, kartzelaz kanpoko entitate batentzako egiten badezulan. Zen lan asko, ez dira, kanpoko enpresa pribatuentzako, baizik eta kartzela bera mantentzeko. Eta horri esker baita ere mantendu dezakete, hainbeste munduko presoen laurdena haien kartzeletan. Orduan, puntu bana, enpatean zoazte, hasi que ez dakit. Berdinketa. Berdinketa. Bien. 3. galdera. Asmatu orain ere zein den okerra. 1983 arte ilegala zen homosexualitatea estatu batzuetan. 53. Bai. 53. Estatu batuek propio etxertatu zuten jendea sifilisarekin esperimentu medikoak egiteko, edo 3. medikuko fakturak pagatu izin izatea da jendea bankarrotan geratzeko lehen kausa estatu batuetan. Nik sifilia esango du faltsua dela. Ematen duelago bere biziko espietako kapitulu baten premisa. Nik uste dut gezurra dela A, delako apur bat beranduago. Planteamendu ona. Efectivamente. Gay, not okay. Prinork zentzuen? Demografoak. Berrek zentzuen baietz. Ez euko kartelo bat hori da. Oso ona. Estatu batuak izan zuen ez 2003 arte, hori da egonzelako kasu oso famatu bat Lawrence versus Texas, eta Lawrence gizajoa poliziak harrapatu zuen sexua eukitzen beste gizon batekin, 1988an, eta isun bat jarri zioten, eta gero beak, azkenean tribunal konstituzionalea iritsi izan, eta 2003an ja deklaratu zuten, etzala zilei jende horregatik jazartzea. Ejerzituan 2011an dekriminalizatu zuten, utzi zioten zigortzeai homosexualitatea, eta neukan hor inguruko beste daturen bat, bai. Eta, da, bastante interesantea, estatuatuak homosexualitatearen jazarpenekin daukan historian, ze lehen aipatu duzu, makartismoa edo izu gorria esatezaion garai hori, eta egonaiz begiratzen, eta toki guztietan aipatzen du izu gorri honekiko era paraleloan eman zela izu lila esatezaiona, eta da, komunisten inguruko paniko guztia zabaldu zanean, eta purgauek egon zanean, gobernuko langileen artian, eta hola, era paraleloan egin zan berdina homosexualekin, batez ere gizon homosexualekin, behalditako paniko morala zabaldu zan, 52an, hor dago DSM, dala Diagnostic and Statistical Manual of Mental Disorders, hori dala psikologoek mundu osoan zehar diagnostikoak egiteko ere dute liburu bat, hor definitzen zuten lehen biziko aldia homosexualitatea gaitz bezala, gaitz psikopatiko gisa, pedofiliarekin batera, eta
Eta kurioso da, bi fenomenoak oso lotuak egon ziala, etengabe esate zioten komunistei homosexualak ziala, homosexualak ere ikuste zian komunista edo komunista potentzial bezala. Horren nik uste hor badaula, gai interesante bat. Hor ere, Espainian gertatu zen antzeko zerbait, dakizuen orden Samantha Masterchefekoa. Ez. Bueno, da fatxa bat dela hostia. Osa, dauka... Samantha. Epailea. Bai, epailea. Masterchefeko... Bai, Jordi Cruz bestea eta Samantha. Bestea? Bueno, pues Samantharen ez dakitzen aititea edo... Edo aita, bai, edo aita, bai hori da. Hori, da, zen frankismoko psikiatra bat, egin zuela tesi bat, lotzen, zuzenean, marxista edo komunista guztiek zituztela tendentzia homosexualak, no seke, no seke. Genetikoki, bai, gaitz mental bat zela. Claro, bai, zeta como... No. Masterchef. Como degenerazio moralaren erakuseak dira biak, eta hola. Bai, Masterchef eta frankismoa. Sí, bai. Eta gero, sifilistarena, imaginatzen duzen bezala egia da, 46 eta 48 artean, 1000 persona baino gehiago infektatu zituzten propio sifilis eta gonorrearekin Guatemalan, haien baimenik gabe, baina horretaz gain egin zituzten oso antzeko esperimentuak Estatu Batuetan bertan, eta norbaite destapatu zuen 72an, eta ja utzi zioten egiteari. Norbaitek zer egin zuela? Destapatu. Osa, utzi zioten egiteari norbaitek deskubritu zuelako, ez esazutelako, como, igual idea txarra da. Ja, bai. Ados, asko ikasten ari gara, Datu gehiegi, Datu... Ez naiz gai gordetzeko. No, eta datu guztiak importantea dira, ze bestela gelditzen bagara pelikuletako Estatu Batuen ideia horrekin, ari gara eskutatzen basakeria sistematiko guzti hau. Datu gehiago, eskatzen dituz. Bueno, urrengoa, ez dira oso datu sakonak, baina, bueno. Esango ditut 3 esaldi, eta asmatu behar duzue ze esaldi ez duen esan presidente edo politikari garrantzitsu batek. Lehen esaldia, arbolek kotxek baino gehiago kutsatzen dute. Pentsatzen hori izango zela como Rajoyren esaldi bat, en plan, arbola, yo que sé. Arbolak nahi du, alkate izan dadin. Arbolek kotxek baino gehiago kutsatzen dute. Hori da. Tipo, el agua no hidrata, apur bat, ez? Bigarren esaldia. Ez balitz nire alaba, igual elkarrekin ateratzen egongo ginateke. Hori egia da fijo. Puntu ekstra asmatzen moduzuen hork esan zuen. Eta azkena luzeagoa da. Horre pixkat evidentea da, baina, zita polita. Interesante ebitu zait. Ekialde hurbilan dauden Estatu Batuetako indar armatuetako gizon eta emakume guztiei mundu nazionen bakea eta zapaldutako jende baten itxaropena zuen eskuetan dago. Irakera gatoz bertako biztanleentzako, zibilizazioarentzako eta erlijioarentzako errespetuarekin. Ez dugu inolako ambiziorik Iraken. Oiek dira 3. Zein den faltsua? Bai. Zuaitzena. Bai, nik esaten du Nik esango nuke dela zuaitzena, gainera haiek gustatzen zeielako, nola esan duzu? Kontaminatzea. Orduan berdin zai datu hori. Ez du inork hitz egiten horri buruz, ez bada nire kotxeak. Bai, nik esaten dut lehenengoa. Uste dutelako ez dela existitzen igual klima aldaketa eta esaten dute kutsa, oza ez dakite zer den kutsat. Bueno, gutxienez politikari batzuk badira hori esaten dutenak. Hori da, ez urrezkoa. Ez, benetan? Ez, ezke trampa egin dutenak dira gezurrezkoak. Joder. Nola denak direla gezurrezkoak? Osa, denak dira iazkoak. Vale. Bigarrena nik esango nuke dela. A ber, puntua asmatzen dut horri izan zuen. Alabarekin ateratzearen. Da, edo Trump edo Kennedy. Eta da? Me lo he inventado. A ber, mojate, zein da? Hori da. Trump, efectivamente. Donaldo. Eta azkena da... Eta azkenengoa, bueno, no. Eta azkenengoa, Bush. Iraken inbazioa, osoi, martxoak 2003ko martxoak 2003an iteu speech bat, hoi botatzen du, egun hortan bertan aztea bombardeatzen, urrengo unian inbaditzu dute, eta gero etorri izan txikizio eta erioza datori guztia, Guerra contra el terrorren testu inguruan. Hori buruzko programa bat inbarko zen unkete, ze oso interesantia da. Bush Junior, ez da? Gorka arbustua. Zapataria, botazioetena zapata. Zapata bat eskibatu zuena, tio. S.O. zapatilla botazion tipoa. Bai, gorra zapata hori. Non bai, ikustut, estatua dagoela zapata horren, hori bitzat ikusi dut Instagramen, datu hori ez dut verifikatu. Baina, alaba da, igual, estatua zapata horren kuadro bat jarri. Bai, urrengo lako. Bai.
Baino jarraituko dugu, Martin, ez dezergatik, baino bat iru. Ni galtzen. Ez hiru asmatu ditu. Bueno, Trumpena asmatu duela hori Trumpena puntu eski hori extra. puntu extra. Baina dago beste puntu extraren bat bidetik. Orduan, Vale. Vale, hau pixkat aldrebesa da galdera, baino, vale. Estatu Batuetan, hauetako bi kriminalizatuak daude, baina hirugarrena legala da estatu gehienetan. Vale, orduan, hiru gauza. Vale. Hauetako zein da legala estatu gehienetan. A, kalean edatea, B, kalean egotea, C, matrimonio infantila. Zein da legala estatu gehienetan? C. C. Ez da egin C. C legala da, oso Estatu ondo. gehienetan hori da. A ber... Bai, oza, 50 13 estatuetan bakarrik zer da esan nahi du? ilegala aurrak ezkontzea. Aurren artean? Ez. Claro. Aurrak, oza, estadistikek barne biltituzte bai aurraken artean, edo aurrak helduekin, baina kasuen eguneko 80-85 da, neska adingabeak gizon helduekin haien artean, oza, jasotzen du dira estadistiketan 10-11 urteko aurrak, eta kasu askotan ezkontza da... Osea, ez bali eskonduko bortxaketa izango litzake, baina estatu hortako legeak jasotzen du eskontzen badira, ja ez duela bortxaketa bezala kontatzen. Eta 2000 eta 2018 urten artean, 300.000 adingabeko eskondu ziren estatu Batuetan. Bueno, ez kristio desta txaloi eman nahi, baina... Asmatu dugu gutxienez, ez? Puntu bana. Eta gero Puntu bana. kalean egotearena, pixkat trampa dandola formulatzen den, baina... Donald Trumpa. Eh, Hori sartu nahi nuen momentu batean. Kalean egotearena bada, takit, interesan derbitza zait oso lege ezberdinak existentzia loitering delakoak kriminalizatzen dutenak. Eta loitering da entziklopedia britanikaren arabera leku batean egotea bertan egoteko arrazoi partikularrik gabe. Literal, edo lanera, edo bowling aleira, edo... Horrek aditz badauka. Bai, loitering, existitzen da Polita hitza, como tal. Eta ilegala da. Bai, eta da, oza, loitering delako hau da, berbo bat deskribatzen du, leide bago simaleantes moduko batek deskribatzen zutena, eta, bueno, pues, dia, evidentemente, lehiak bakarrik proletargoari aplikatzen zaizkionak, eta Claro. kriminalizatzen dutenak kalean egotea, sin más. Eskusari gabe. Eta kontsumitu gabe, Ez bada seguramente hori, izango zoazela da. milkshake bat hartzera edo lanera edo... Bai, da, lege bat egin da, krimena prebenitzeko estoakin da. Igual nik ikusten zitu kalean, Claro. eta naiz polizitut, claramente, tipo honek zeo zingo du. Torrun, atxiro dite zaitut, just in case. Badezpada, hori da. Just in case. Just in case. Justin Hori nor da? Timberlake. Ez, hori da. Bueno, Hau asmatu dugu, ezta? bai, hori da. Bana, Ados. baino alare zoazte laupi. Orduan, fiskat, txak. Bueno. Azken galdera. Bueno. Azken galdera. Hori, esan hiru hauetatik zein den faltsua. Lehena, komunistek debekatua zuten Estatu Batuetara emigratzea. Irakasleak behartuak egon dira Estatu Batuetako gobernuari eta konstituzioari leialak izango direla zin egitera, komunistak etziala eta irautza egiteko inolako asmorik ez zutela zin egitera, edo ze, Harry Potterren liburuak debekatuta daude Estatu Batuetako leku batzuetan. Orduan, A, debekua zegoen Estatu Batuetara migratzeko, B, Komunista bat zinen, ez? hori da, B, zin egin behar zenuela naiz komunista, no sé kuantos, eta Harry Potter. Zer esan bara, zein da egia edo gezurra? Zein da gezurra? Gezurra da, zegoen dago. Facts. Toma! Faktoreak berriro ere, aneren partez legea honetan. Hala da. Nik Harry Potter esatera nien, jo. Ze arazo dago Harry Potterrekin. Hori da puntu extra. Ze arazo dago Harry Potterrekin. Bueno, Ze ziurrenik... arazoi egon daiteke Harry Potter debekatzeko Estatu Batuetan. Hobeto, zehatzago. Galdera galdetuta. erretorikoa da. Ez, hau da puntu extraren galdera. Sí, arrazon. Zaila da, Nago pentsatzen Voldemorten, zeu ze. Hogwartsen ez dagoelako takillarik pasi, edo badau. Hogwartsen ez dagoelako prom festarik. Ez da. Dobby, Hola, hortik Ah, gunetek, bai. Dobik, dakarrelako, esklabutzaren aurkako. Hori da? Bale. Da, satanismo eta sorginkeria sustatzeagatik. Bueno, egia da, pentsatzen jarrita. Bai, kristau fundamentalista y tal. Bai, Fuerte, bai. Baino,
Orduan, beste biak egia dira. Hori, beste biak egia dira, esken nahi dut bukatu liburuenarekin, porque hor anegota polit bat dago. Bai, komunistek gaur egun debekatu dute bertara migratzea, bizado bat lortzea, baina posible da, esten badiozu, pues, hango polizia igual, ez dakit, pues, behartu ninduten, afiliatzera, gurasoak afiliatu ninduten, no seke, igual, eskapatu zaitezke. Eta politikoik denak, azteia, pues, zuek batutako 50. hamarkadan izugorriarekin, baino lehenagotik ja, 1918tik ja, daude olako pues, deportazio komunistenak, o zailtasunak haiek nazionalitatea ateratzeko, batzuk deportatu zituzten Sobietar Batasunera, iraultza eta gutxira, arka gorria edo arka sobietarra esate zitzaion itsasontzi batean. Gero, juramentu dagokionez, 52an, bertako estatuen erdia baino gehiago behartzen zituzten irakasleak juratzera, ba hori, ez zutela zine egitera, ez zutela iraultze egingo eta barreta. Trumpek ere esan du orain kendu nahi dituela unibertsitateatik marxista eta guztiak horlako mamu hori berriro sortzen. Bai. Eta, de hecho, azken urteetan ere egun da gorakada handia liburuen debekuen alde. Debeku gehienak dira eskola mailetakoak, baino gero eta debeku gehiago daude baita ere liburuenak liburutegi publikoetan. 2021 batetik, gaur egunea, egun dia 16.000 eskaera. Eskaera, eta eskaera batek barne bildu izazke liburu asko. 16.000 eskaera liburuak debekatzeko, estatuetako eskoletan. Debeku gehien dituzte liburuen artean daude adibidez, atu den El cuento la criada, eta hau, bazinen, adolescente pixkat intenso bat orain dela urte batzuk ezagutuko duzu, Las ventajas de ser un marginado. Ezakit. Pelikula bat dago, Bai. de hecho, Bai. Hermionen aktorea ateratzen dira. Bai, usut Green edo dela idaztea. Bai. No? Bueno, idarik ez. Eta ematu azken aldiotan dagoela joera gorakor bat liburuak debekatzeko. Baino, honek ere garamatzara komunisten aurkako sorgine izaren garaira. De hecho, hor 53an debekatu zuten komunisten eta komunisten simpatizanten liburuak egotea estatutuetako atzerriko liburutegietan, barruan ere liburu pila debekatu ziren, eta egon zen Indianan, saiakera bat 53an, debekatzeko Robin Hood. Erabaki zutelako Robin Hood zela ikono komunista bat. Bueno, ez dago ezki. Así que pena daukat, porque ekarri behar nizuen ikuste dut, kuadro txiki bat, pues Robin Hood, Adidasekin jantzita, o lako zehoze. Eta berriro hori ikusten dugu nun gelditzen den askatasunaren eta diskurso guztiaren atzean, pues, burguesiaren diktadura esango dugu azken finean. Ez? Diktadura literal. Eta zer gehiago esateko? Bai, galdu duzula. Egia da, saloak anarentzako. Nahiko nuke nire bihotza publiko hori eskaini, Elon Muskek bezala, baina ni ez naiz nazi nazkagarri bat, orduan agian honekin utzi dezakegu gaurko programa. Baina saria. Saria, egia, da? Zein da saria? Intxaur bat. Eskerrik asko. Dakizu, Martin, igual zuzu, dakizu buruarekin. Ez naiz ez da zeiatuko. Urrengoan... Bi intxaur, a ber, zei lortuko dudan. Toma! Beste garaipen bat gaurkoan, eskerrik asko ikusentzulei, eskerrik asko Eli, oso divertigarri izan da, eta urrengo saiora arte. Belarri jana, Gedar Telebistak ekoiztutako podcasta. I don't know.